Prozesu izan da pixkat, konturatzean, azken finean gukiten duenean obra, ez geha izaten beti guteka pixkanaka sortzen eta bueltatzek askotan atzekaldea bere horra egiten da. Eta nurte batzuk naiz, nabar egin gabe, beste histori bat. Eta kuestioa zen, azintzela zerborroa egiten garri batian, eta horten nintzen zerborroa zekela zikusen dira horreko horrek. Obra ezberdin. Eta horrekan pixkana junda zehatzen, osatzen. Eta orduan izan da, gehien bat, zerborro hauek eta beste lau aldiz edo ezatenak etxien, guguruzkatan hau betzea, jonez pixkanaka zehatzen. Eta gero erabakien zerborroiei forma pixkagire ematia. Baina ez kuadro handi bat edo ez betiko nire testurak erabiltzea izik eta zerriborro moduan azaltzio hartzeko zenbat lan egiten duen zea bat iteko. Danak elkarrekin jarreta ematen dugu, labarinto batean. Bai. Ez da lotuta, baina bai ematen du horta. Barrukaldeko ze bat ematen du. Gehiago da zen, netzako, itzalabeak ematen du jokua. Itzalabeak ematen du jokua. Jokuz barri ematen du paitan kontra hori bado, argila urdi bado, atzetik bado, argi urdi bado nirunpien ikusten da, askoz ere batri guldora ematen dira, zer gota tertzioa. Eta ez da batzukotan pretentzio hori, horretik ditu moduz ezberdinetan, batzuk dira kartzinean, batzatzuko lehuan xoria hodea, goxuagoak. Beste atzuk askoz teknika ezberdin. Ferte, bai. Gaude akrilikoan, arkatzean, eta oleuen. Baina bai forma, mila moduta saltze dola gai beha edo bozeto berdin. Asko jartzi izan da asmo hori. Konturatzeko, hau eta asko zer egin dola lamaten atzen. Ahian kuadro zatera bat iritsiko da, baina Karo, ideak eta burua borbordonean iten juten dira, eta ez sekula ikusten. Eta da pixkat idea hori, eta egiten dena da, horietako batzuk, formato hauetan, hazen du. Pixkat ikusteko, ikusten duen obra bat askotan ez dela obra beha bakarrikan, atzitik daula lan bat.